Korrika. Apa, Luis. Apa, Luis. Ongi. Bueno, Luis, zu ere mertxe bezala irriparra handi batekin sartu zara. Gaur egun berezia da, ezta? Bai, oso un berezia, unkigarria. Bueno, ikusi ditugu irudiak, ez, Amurrioko irudiak. Eta, bueno, nik uste guri agian bereziki antolakuntzan eta gabiltzalako, baina, bueno, Euskal Herrian orokorrean aipatu dezuen bezala, eta mezutan ikusten arian bezala, asko mugitzen du korrikak, bai. Bai, korrikak badu zerbait berezia Euskaldun denoi horrelako zirrara bat eragiten diguna barruan, ezta? Bai, mertxek aipatu du emozioa, badu olako mugitzen ditu barruak, ez? Emozioekin lotura oso berezia du, bai, hizkuntzarekin, motivazioarekin, baina bai, oso sensibilidadeak ikusten ditu, bai. Hainbeste lan egin ondoren, hainbeste lan orduren ostean iritsi da korrika, abiatu da korrika. Ze sentitu duzu, lehenbiziko pausoak ematen hasi denean? Ba, emozioa ere bai, eta, bueno, emozioa eta badatorrela, bai. Guri Gipuzkoan, naizta ostiralean zati bat egin, ia bukaera tokatuko zaigu, Donosti bukatzen denez. Ba, emozioa eta ikusian irudi horiekin, gaina, bueno, lehen kilometroan egin dutenek, bueno, aekako irakasle veteranoak, baina beraiek aipatu dute, saioa hasi aurretik, korrika bera hasi aurretik, bakarren batek esan du, aekan bertan euskaldun dutako pertsona bada, ez? Eta orduan, korrikak berak ere badu, askotan zikloiek istea, ez? Bertan euskaldun du, irakasle, izan dan, bueno, pertsona bat edo batzuk, eta holako kasu asko izango dira. Ez, bada, bueno, leku bat edo plaza bat nolabait korrikak, omentzeko eta esfortzu hori ere errekonozitzeko nolabait, ez. Bai, eta urteetan, zenbat jendek egin duen lan euskara aurrera atera dadin, eta jendeak euskara ikas dezan, Euskal Herri honetan euskarak bere lekua berreskuratu dezan, hori ospatzeko modu bat ere bada korrika. Bai, lehen ikusi dira lehenengo korrikaren irudiak, ez? Bueno, korrika haien antolaketan, korrika sorreran bertan ere, ez? Idea zoro hau bururatu zeien haiek ere, hau ikuste dutenean pentsatzen dut, bueno, izango dutela olako zirrara berezi bat, ez? Baina ez aeka edo euskalgintza bakarrik, ez? Gaur egun korrika, nik esango nuke, euskeraren alde egiten dan ekimen handienetako bat, garrantzitsuenetako bat, emozionantenetako bat dela, anitza, oso anitza da, inklusiboa da, mundu guztiak du leku korrikan, mundu guztiak sentitzen du parte. Korrika egitea bakarrik, zelekukoa eraman edo ez, jende asko parte hartzen du, ez? Orduan, bueno, hori guztia da korrika. Luis, horrela ikusita, simplea ematen du, erraza ere ematen du, baina lan handia dago horren atzean, eta zuzara Gipuzkoako koordinatzailea. Zein da zure zeregina? Bueno, hola, simple esan da Gipuzkoa koordinatzea, ez? Bueno, azkenean, korrikaren antolaketak, bueno, denbora asko darama, guretzat bi ikasturtetik behin egiten da, eta ikasturte hontan, edo egiten da ikasturte hortan, bueno, lan handia suposatzen du euskaltegitan, eta euskaltegiak ez dauden herrietan, ez? Azken finean, korrika antolatzen dute korrika batzordeek edo, bai? Herri, auzo eta leku askotan korrika batzordeak edo antolatzen dira, korrikan antolaketarako. Orduan, hortik asuta hori da nolabait tokian tokiko korrika lasterketa eta berarekin dakarren guztia antolatzen duen lantaldea, bai, lantalde guzti horiek, bueno, antolatu, koordinatu, elikatu egin behar dira, eta hortarako, bueno, eskualdetako arduradunak badaude, herrialde bakoitzean koordinatzaile bat gaude, eta gero guztiak korrika nazio batzordean edo elkartzen gea, ez? Orduan, bueno, hori da nolabait korrikaren antolaketaren organigrama edo esango genuke, baina nik azpimarratuko nuke gurea da koordinazio hori,
Baina, bueno, indarra edo herrietan, auzotan, batzorde horietan dagoen jende hortan edo hori elikatzea eta hori sustatzea da pixka bat gure lana ere bai. Korrika ere egingo zenuen eta furgonetan ere joan omen zara. Eta oso une politak omen dira furgonetakoak. Bai. Nik korrika 13 egin nuen furgonetan, eta nik esaten dut, askotan nire ingurukoek entzun diat esanez, nire bizitzako esperientzia politxeretako bat. Nada, korrikan furgonetan jutea da herri bat sentitzea, nik hori esaten dut, ez da, nena aipatua zer da korrika, herrigintza ere bada, ez da, herri baten babesa, bai, ze hor ikusten dira askotan, bueno, iruditan ere ikusten da, baina furgonetan zoazenean, egunez, gauez, hiriak, herri euskaldunagoak, zonalde euskaldunagoak, erdaldunagoak, herri txikiak, orduan, bueno, Zure herriko irudiak dira, Luis, Hernaniko irudia dira. Hernaniko ere berezia izango zen, ez da? Furgonetan Hernanitik pasatzea. Bai, nik uste denoi, ez, gure leku hori, gure herri hori, edo gure kilometro hori, batzutan, gure herrian parte hartzen dugu, baina gero gure talde, gure erakundetzekin beste nunbait ere korrika egiten dugu, badia, bai, irudi emozionantea jende ezaguna ikusten duzu, eta berez emozionantea eta unkigarria baldin bada, olakotan gertuko pertsonekin eta, are gehiago. Eta furgonetan doanak zer transmititu behar du? Bueno, furgonetan doanak funtzio asko ditu, baina, bueno, nolabait egiten duna da animatu. Bai, animatu eta, bueno, sustatu, hor funtzio asko betetzen dira. Beste momentu batzutan, egin behar dena da ordenatu. Lasterketa bera ordenatu, desmadratzen dalako bat. Animatu egidagolako, ez da? Mesedez, eskuinan dauden horiek, etorri behar dira. Pankarta, nun dago pankarta, eta begiratzen dezu ara atzera, eta ez da ikusten, ez? Bueno, funtzio nagusia da lekukoa zaintzea eta animatzea, ez? Eta hor, bueno, funtzio bat da esatariarena, ez? Bueno, bafle handi batzuk daude, musika dago etengabe, baina bada hor esatarien funtzio hori edo lan hori bada garrantzitsua eta hor ere asko laguntzen diote furgonetako lantalde horri tokian tokiko esatari horiek, eskualdetan askotan herri komunikabideetako kidea diala gure herriko ezakiz zein saltxero, modu kariñosuan esan da, horiek ezagutzen dutelako jende hori, ez, eta kaso maialen, kaso isa, venga, ezakitze, eta horrek ematen dio beste indar bat. Lekukoa eskutan daukan hori pixka bat ezagutu, eta berari buruz zerbait esan, ez da? Eta ahotsa ere behar da, ez da, Luis? Mantendu egin behar da, ze arazoetako bat furgonetako lantaldetan da, ahotsa galtzea. Jendea, ahotsa galtzen duna. Orduan, bueno, hortengoan 10 lantaldeak dira, 10 lantaldea hasten dana, 9, 8, gauza asko zaindu behar dira, bai. Horten izango duzu aukera zure korrikalditxoa egiteko? Esperet, baietz, segurona, bueno, saiatuko nahi Hernanin, nire herrian ere zatitxoren bat egitea, baina, bueno, asteburu hontan Nafarroan da korrika eta asmoa badet behintzat ara hurbildu eta beste modu batera, lasaiago, bueno, korrikak hori ere aukera hori ematen du, ez? 10 egunetan zehar, zure lekuan eta zuretik eta zure emozioek pilpilean dauden lekuan egin dezakezu, baina, bueno, beste zenbait lekutan aukeratu betire asteazken batean agian eguerdiko 12 ezin da, baina, aukeratu dezakezu nun gehiago ere parte hartu eta bai, saiatzen naiz beti korrikan parte hartzen da.